Musika giro koloretsuetan dator aste honetako musika zuzenean telebista saioa. Irun herrian izan gara Patxuko Naiz taldearen mentxegu lokalean, Ego Haizeago Kerido disko berriko kantak ezagutzen. Lasarten berriz, Joseba Tapia musikariarekin egin dugu hitzordua, Irikitrauki musika dendan. Bertan, Besamotzak disko berriko kantuen inguruan aritu gara. Amaitzeko, asteburuko agenda txikia. Patxuko Naiz taldeak disko berria kaleratu du Ego Haizea Ego Kerido izenpean. Diskoa, Mauka musikagintza diskoatxearen babesean ikusi du argia, eta taldearen iraupen luzeko bigarren emaitza da. Aurreko lanak bezala, rock musika duten norabide. Taldeak jorratzen duen mestizaiaren unibertso propioan. Ritmo aldetik eta estilo aldetikan ikusten nahiko berdintsua diala. Nik diferentzia ikusetena dagian, da denbora gehiago eki dugula lanerako. Eta gure bagian, denbora taldearen, naiztak parte berri batzu dauden, denbora gehiago eki gure bai lantzeko, eta urte hauen ondoren ere ikusten da, emaitza ikusten da, ez? Nik uste antzekoa da, baina hobeto egina borobilduagoa bezala. Pizkanaka ajolik ez, honen aurka alperrikan, ostoiak entzutean. Denbora aurrera joan ala, taldeak eragin berriak barneratu ditu, orain arteko musika koktelera aberaztuz. Nik uste ez dakagula beldurrikan edo zer gauza jotzeko. Baina ez dugu pentsatzen ere, egingo dugu musika afrikar bat, egingo dugu rocka. Sergio kartzen du gitarra, eta idea bat ekartzen du, eta taldean uztartzen dugu, eta igual ateratzen da, adibidez, Afrikar, esan duzun Afrikar estilo horretan, ez, eta gozati bakarrikan. Berez eska abesti bat zan, aspalditik genukana, azikina jotzen eta dependian, ide batek bizuen. Maizatik ez dugu sartuko Afrikar estilo bat, edo, bitu zon geritzen da, hasi zan da, ez dugu beldurrikan, ateratzen dana, guri ateratzen zaigun, bagutik ateratzen zaigun agia da, egia ateratzen zaigu eta listo hori da. Iritsi gara momentu batera, ez dakagu beldurrik egiteko igual, hasieran berriak edo beldurra genukan egiteko estilo desberdinak, baina uste du disko honekin, aurrera. Igual hasieran lehenengo diskarekin, egingo dugu beldurrakin, desberdina, baina nahi genuena pixka bat hori egitea baita, ez bakarrik zentratu estilo batean, ez? Eta beldurrak enduta gero, bigarren diskan egin dugula zailago, baina beldurriko horrekin ez izaten, ez? Orduan, hori, igual kendu dugu eta iriki garaia egin dugu berdina, baina igual lasaiago eta hori nabaritzen da. Tomate. Si quieres ir a comer, estamos en camino para Zumaya, Bragamotzetan zebilen aurbanitze, barrezka bazterrak nahazten, abaren poltsatik musuak ebazten, ta ikasten bizitza gastatzen. Ari naiz berriz bihurritzen, eskutik txikitan bezalaxe, dantzazu nirekin arren. Talde izera du Patxuko Naiz bandak. Honakoa ez bai da Sergio Patxukoren bakarkako egitasmoa soilik. Nik neukan idea batzuk, eta ez nire beltza garainan beti Jon Marikin itxekin genuen zerbait, eta nik ez ideak, baina gero ez naiz konstante. Eta berak esaten zidan, behar duzu norbaitek hau eramateko, eta azkenean bukatu dugu, baina ez naiz nire pilotua. Igual, ideak asko ditut hori bai egia da, ez dakiz zergatik,
ez dakit onak edo txarrak, baina ideak asko ditut. Baina gero kanalizazioa berak egiten du, eta nik uste dut Jon-Marin eskerrek proiektu hau aurrera joan dela, ez. Txikitan bezalaxe ama dantzazazu nirekin arren heldu eskutik txikitan bezalaxe. Azken garaian, taldekide berriak batu dira taldera. Musikari bakoitzak bere ukitu eman die kantuei. Bueno, niretzako da aukera bat, ez, ikasteko, eta zer ekarri dudan, nire ustez, ez dakit, gogoak, eta bueno, ez dakit, ikasteko gogoak, kontzertuak egiteko gogoak, eta ez dakit, ez dakit zer pillo. Bueno, zerbeza lata batzuk. Zerbezak ere bai pillo bat. Importante. Berak esaten dugu, kriston bidea dakagulako eta hori, baina ez du, ez ikasi eta zeukan. Baina, bueno, nik uste estilos desberdina sartzerakoan garai hontan hori nabalitzen da, ez dakit zer aportatu egin ditu, Ernestok lehenengo, lehenengo gitarra eta hori estilo bat zeukan, eta Ruben beste estilo bat daukat, eta hori nabalitzen da. Orduan ezin dugu eskatu soinu berdina bigarren diskara berak estilo erabat desberdina daukalako. Ruben Mallorcakoa, nik uste mediterranear airea karri digula, ez? Euskara ikasten dago, ez? Bai. Ez dut alertzen. Les feuilles mortes sur un instant. Des souvenirs. Ereñozuko Aieka estudiotan grabatu dute lana, Esnebeltza taldeko Peio Gorrotxategiren gidaritzapean. Hilabeteak eman dituzte estudioan, kantuei behar adina denbora eskainiz. Gaina hor dakago arrisku bat, bai. Eduki dugu denbora pila bat, eta gaina Aieka estudioan gure Peiorekin bai denbora eta konfiantza guztia eduki dugu. Baina gertatzen denare bai denbora luze horretan, azkenean zeneukan ide hori jote zaizu aldatzen, da ia empezatu duzu, beste gaz bat sartuko nuke, eta beste bat, azkenean arriskutsua da, ze galtzen duzu aurreneko ide hori, eta galtzen duzu azkenean, zer nahi duzu nire. Aliben Cristian lujo baita, lujazo, vamos. Baina bestela da komodidadeak iztona, laguna dugu, ezaguna, ez dakit, familia artean ez egin dugu, ez dakit, gustura sentitzekinean, eta... Gainan Peiok beti gustatzen zaio gutxi gorabehera musika berdina, eta bere kontuak gauza pilo bat hartu ditugu, ez? Nik aldatuko nuke hori, beti izan da pixka bat asambleario, vamos a decir, ez da. Eta, hori ez, igual arrazea dakazu, eta guretzako oso garrantzitsua da, kanpotik ikustea eta esatea gauzak konfiantzarekin eta hori beldurrik gabe, eta hartzen duzu eta ikusten dituzu. Noizbenka hartzen duzu zu barrutik gauzak eta kanpotik ikusten dira desberdinak. Antzeman, zure belarritan orkesta, gaurko txorien, bidai luzenetan abentura, izebola da batez hasten da. Lanberrian kolaborazio ugari bildu dituzte, horietako bat glaukoma taldeko Juantxo Arakamarena, diskoari izenburu ematen dion kantuan hain zuzen ere. Egia esan kriston suerte izan dugu, zeren joan ginen Bonbereneara eta kriston sorpresa hartu genuen. Berak Bonbereneako eta kontzertua egon zirenan eta Aiora ere bai, Aiora maizekoa kriston ilusio hartu genuen. Zeren talde txikia izaterakoan eta halako jendea etortzea kontzertura, kriston bultzaga ematen dizu, ez? Eta ikustea Juantxo edo Aiora pitirikin eta hori etortzea kontzertura, zure kontzertu bibliotik ikustera zenbat gu ez dugu jenderik asko mugitzen. Eta haiek artean egotea halako jendera, guretzako izan zen oso polita, oso kriston bultzaga.
eta gustatuko litzaiguke eskerrak eman diezku, baina kriston placer bada, hola. Juantxoren ahotsaz gain, asko izan dira diskoan parte hartu dutenak. Peio Gorrotxategi, Jimmy Bidaurreta, Aiora Renteria, Jorge Pacheco, edo Los Fabulosos Cadillacs taldeko Sergio Rondman aritu dira, azken hau saxoa jotzen. Niretzako oso garrantzitsua da. Fabulosos Cadillacs zeko saxofonista egotea niretzat da oso garrantzitsua, ziren bizitza talde bat izan delako, oso fan nezelako. Orduan, ezin dut beste gauza bat gehiago eskatzea. Eta gero baita dago perkusión de Jorge Pacheco. Jorge Pacheco momentu honetan esan genion, izan zen momentu bat, ni bere etxean joan nintzen gauza bat konpontxera, zuza, Pachuco eta hasi egiten eta grabatuko gengo dugu, animatuko zinateke eta hola, bai, eta etorri zen, prestatu zen, una pasada. Bonira Estorza baita, Jimmy Bidaurreta, eske dago jende pilo bat. Marisol Blanco zen lehenengo taldeko 15 urtekin, eta nahi genuena, jo ere bai, bai, jende asko. Diskoa kalean, zuzenean aurkezta dute helburu nagusi. Datozen hilabeteetan eskenatokietan ikusiko ditugu. Momentuz kontzertuak eman, gu behintzat oain Durangora begira, azkenean oain lau bost kontzertu eman, pixkat talde bezala diska eta diskatola ensaiatu ondo eta gero Durangora jun, eta gero ikusiko du. Azkenean zer hartzen du jendia, CD-a eta dena, eta horrengo urtean ikusiko du. Ez dakit, gu behintzat ilusioz betea gaude, eta gogu askokin, eta momentuz ez dakit itxoin. Joseba Tapia musikariak bakarkako 7. diskoa kaleratu berri du Gaztelupeko Hotsak zigiluaren babesean. Rock koordenaetan dator besamozak lana, eta bertan azken urte hauetan guztietan sortu dituen 11 kantu bildu ditu, moldaketa berrian. Lasarteko Tirikitrauki musika dendan egin dugu itzordua berarekin. Zenbat metroko lekuk dauden barrenean, beldurtu naiz neurriak hartu itudan. Joseba, 7. diskoa kaleratu berri duzu, zure bakarkako bidean, aurretik hor daude Tapia Teleturiakin egindako lan guztiak, irutruku eta beste hainbat musika egitasmoetan. 7. diskoa, baina hasi berriaren ilusioz ikusten zaitut disko berriarekin, ez? Bai, harrigarria ematen du, ez? Hainbeste disko egin da berriz ere nola pizte zaigun ilusioa eta jotzeko gogoa eta imaginazioa eta aktibatu egiten da zerbait. Gero baita ere ofizioz ere hortara dedikatzen gara, orduan badaukagu predisposizio hori, ez? Ze makinatu, ze gauza berri, ze ilusioa zer piztu, bai. Badaukagu ohitura hori lanbide bezala, baina bestela ere, bai. Mundu gehienak ezagutuko zaitu Trikitixaren atzean, hori izan da zure imagen hasi publikoena, baina azken urteetan gitarra da zure lanabesa, gitarra akustikoarekin egin zenuen aurreko diskoa, disko honetarako gitarra elektriko hartu duzu nagusiki, eta hori izan da, adibidez, disko honen bizkarrezurra, gitarra elektrikotik abiatu duzu kantuen sorkuntzarako, aurretik egin da zenitun kantu horien pixkat birmoldaketarako. Hori da, moldaketarako bai, gitarra izan da, sortzeko ez, baina moldaketarako bai. Dena den, nik esango nuke rock munduak harrapatu ninduela iaia Trikitixa munduaren parean, paretsu, ez? Nera bezaroan, lehenengo parrandak guk rock taldeak izan ziren guretzat festaleku, ez?
berbena talde horiedanak, ez? Eta horiek erakutsi zizkiguten guri, nahi bada musika anglosajoi horren ezurdura bat, jo dezagun. Eta nik esango nuke, nera bezaroan harrapatzen zaituen musika gero bizitza osoan atzian ibiltze dezula horrekin, ez? Eta bai, hor gitarra oso presente onda. Tapia eta Leturia banden ere, kantu askoia gitarra elektrikoarekin iten. Nahiz eta gero zuzenekoetan jotzen nuen, baina orduan gitarrarena aspaldiko kontua da. Gero behar bada zuzenekoetan da, ez naute ikusi horra gitarrarekin. Baina nik esango nuke gitarra ere badala instrumentu principal bat, ez, gure mundu honetan, ez? Eta gero musikari ia gehienek bukaeran gitarra jotzen bukatu dute. Egitalako gozat, adibidez musika eskolan asko kontatzen dute hasi ziala pianoarekin, beste batzuk, akordeoarekin, beste batzuk. Eta ia gehienak gitarrarekin bukatu dugu, ez? Eta esango nuke badula instrumentu horrek gure generazioarentzat halako erakargarritasun handi bat, eta behar bada gure influentzietan ere oso presente dago gitarra. Aipatu duzu, rockak zure bizitzan izan duen garrantzia momentu konkreto batean, Tapia eta Leturia band aipatu duzu, hor mugarri oso importante bat. Egin uste ere jende asko irudikatzen zaizula, gogoratzen dula Neugorriaken ondoan ere egin zenituen kolaborazioak horri zuretzako ere punto importanteak izango zen, ez? Bai, esate izute, niretzat oso presente ondia bi munduak. Bai trikitixa mundukoak eta bai rockekoak. Eta orduan, alde hasieran berbenatik, baina gero rock radikal horretatik eta oso presente bizi izan ditun. Gero, Fermin nire generaziokoa da, biok hasi ginen irakasle berdinarekin akordeoia ikasten, eta orduan, holako konexioak sortzen dira. Eta Neugorriakekin igual kanpotik oso elkarketa arraroa ematen zuen, ez? De repente trikitilari batzuk sonido horren tartean sartzea, ez? Baina guretzat igual etzan hain arraroa. Guztitariko lagunak nituen egin Madrilen, guztitariko lagunak nituen egin Madrilen, ongi hartzen gaituzte Euskaldunok Madrilen, ongi hartzen gaituzte Euskaldunok Madrilen. Eskuineko zenbait lagun egin nuen Madrilen, eskuineko zenbait lagun egin nuen Madrilen, ezkerreko adiskide zenbait ere egin nuen, ezkerreko adiskide zenbait egin nuen. Aipatu duzu, disko hontan gitarra izan dela pixkalda ez nagusia, grabaketa azkaraten egin duzu, eta grabaketan grabatu dituzu gitarra elektrikoak, bajo elektrikoak, sintetizadorek sartu dituzu, programazioak, oso lan pertsonala izan da, gero nahiz izan dituzu jazpanean laguntzaileak eta basuetan ere, eta beste bat kolaboratzaile gero aipatuko ditugunak, baina esan daiteke grabazio honetan buru belarri sartu zarela, ez? Hau ere ez da oraingoa, ez? Urte asko daramatzagu musikaren mundu hontan, eta nahiz eta kantagintzan da testuetan oinarritu nire ibilbidea, era berean baita ere instrumentuen arakatze eta urte asko pasata gero, zehoze defenditzeko aina ere ikasi dugu, ez? Eta badago beste alderdi bat, eta kantua sortzen duzunean geroz eta osatuago sortzen ditugu. Gaina teknologiak ere aukera asko ematen ditu, eta iaia sormen hasieratik jo ditut instrumentu guzti horiek. Ongi, diskoan kolaborazio batzuk badira, gehienak pilatu dituzu Realpolitik kantuan, ahotsetan izan dituzu Txuma Murugarren, Beneardo Goietxe eta Morau, hiru abeslari bikain, gurean ditugun gure estenako hiru abeslari bikain, eta gero Maiderran Segundo ere, teklatuetan ere izan dituzu laguntzak. Nola erabaki zenuen Realpolitik kantuan hiru ahots horiek sartzea, nola izan zen esperimentua, o nola nondik etorri zen ideia hori? Kolaborazioa oso maila ezberdinak jundia danak, ez? Alde batetik Dani Narbarte arrankea, talde honen arrankea Dani Narbartekin eman genuen. Danik trikitixa jotzen zuen taldean, eta
eta gitarra. Eta noski disko honetan ezinbesteko kolaborazio izan da Danirena. Asko eskertzen diogu nola bultzatu zuen eta nola laundu zion. Gero aldaketak etorri zian eta azkenean ez da posible izan, baina hoi alde batetik. Gero Maider Antza aspalditik ezagutzen dut eta Trikitixa munduan ere ezaguna da eta bestela. Eta beti danik horre tentatzen, ire diskoan parte hartuko nik noiz baite eta bai. Hola, azkenean, gauza simboliko bezala gonbidatu nahi izan dut Maider ere. Ezberdina izan da Txuma Morau eta Beñardoren kasua, ez? Hauekin badaukat elkartze ezberdin bat, generazionala. Hau da, gure ez doka mailu kolpatuen taldekoak gara, ez? Eta, askotan koinziditu dugu eta asko mireste ditut eta asko gustatzen zaizkit gainera, eta horren badago olako elkarketa ez dakit nola ditu, generazionala edo eta orduan, simbolikoa izan da baita ere beren gonbidatze hau, ez? Eta realpolitiken hor entzungo ditugu hirurak. Eta bide batez, honek aitzaki ematen digu berriz ere elkarrekin egoteko, jotzeko edo ez dakit gaiztakeriren bat pentsatzeko. Rock ordenaetan datorrela aipatu duzu diskoa, baina rocka baino askoz gehiago ere badago. Esan dezakegu erritmo beroago batzuk daudela, kumbia aldera jotzen duten kantu batzuk, esan nuke agian ere erritmo balkaniko batzuk ere entzun daitezkela hortik zehar. Rock unibertso horren barnean, baina oso bariatua dela esan dezakegu, ez? Horrere aske sentitu zara, kantuei beste bizi berri bat emateko, ez? Bai, behar bada bakarkako ibilbide hontan egin ez dudan hautaketa egin dut kasu hontan, ez? Besteetan askoz lotuago egonda testuari eta nolabait esateko ambiente diskoren hori, usai hori ekarri nahi hortan, ez? Hemen askoz hautaketa zeagoa izan da, libreagoa eta lotura, askotan loturarik bat ez duten, askotan lotura teknologikoa izan da bakarrik. Hortan ez diot mugarik jarri. Seigarren disko eta gero nahi nuen nahi bada probatu nik aspalditik gogoko izan ditudan bai erritmo eta bai efekto eta bai gauzak. Eta nola kantu horiei beste usai bat eta beste jantzi bat prestatu nahi nien, lizentzi hori hartu dut. Ez da gitu ondo edo gaizki, baina hori entzuleak esango du, ez? Epaile azkenean entzule izaten da. Hori da. Joseba, diskoa kalean dagoia da, asteburu honetan aurkeztuko duzu zuzenean, eta hemendik aurrera, nik nora ibiliko zara, zein formatutan taularatuko zu disko horiei. Bai, hori igande honetan Usurbilen aurkeztuko dugu, Zutegin, arratsaldeko 7:00. Eta hori izango da gero zuzenekoan emango dugun formatua. Hirukotean aterako gara, Iker Uriarte baterian, Inigo Teletxea bajugarekin eta ni gitarrarekin. Hirukote moduan. Gustatzen zait formato txikian sortzen dan lenguaia hori edo sortzen dan indar hori. Eta biluztasun hortan ondo moldatuko ote garen imaginatu dugu. Eta hemendik aurrera, hoxe gure asmoa hori da, ez? Bizkat, estenatokia berreskuratzeko, estenatoki klase hori berreskuratzeko aitzakia ona izan liteke disko hau. Eta holaxe hirukotean egin dugu. Ederki, zuzenekoetan ikusiko gara elkarretun. Oso ondo. Mila esker, Joseba. Mila esker zuri. Bibala taldeak arazo modernoak disko berria aurkeztuko du Tolosako Bonberenean azaroaren 25 gauean. Taldeak labetik atera duen iraupeluzteko 3. emaitza da honakoa. Emanaldiak gaueko 10:00 hasiko da eta sarrerak €8 balio izango du.
osaketa txertorik gabeko aurrak Kid Congo Power Euskal Herri izango da kontzertu bakarrean. Hauxe Hondarribiko Silozibene aretoan ospatuko da azaroaren 25 gauean. Brian Tristan da Kid Congo Powers. Ameriketako estatu batuetan jaioa bizi osoa darama gitarrari lotuta. Urteak atzera The Cramps taldean edo Nick Cave musikarien bandan aritu izan da, eta denbora da bakarkako bidean ari dela rock and roll eta garaje giroetan. Emanaldi hau Gaztemaniak musika zikloren barnean kokatzen da, eta bertan Trendy Fox taldea hariko da ere. Andoainen gaztetxea okupatu zela 33 urte beteko dira larun batean, eta sekulako eguna prestatu dute. Eguardian bazkari izango da babarruna eta aza popularraz. Arratsean, orkesta elektrotxaranga hariko da herriko kaleetan zehar, eta gauean punk rock kontzertu izango da gaztetxean. Emanaldia gaueko 10:00 hasiko da puntu-puntuan, eta The Guilty Brigade taldeak zabalduko du. Un apto para acuerdos disko berria besapean. Ondoren, kaotiko taldeariko da Sindikato del Crimen disko berria aurkezte. Once again, Tom Petty and the Heartbreakers. Igandean Izaran Star musika zikloaren emanaldi berri bat ikusteko aukera izango da. Honakoa Bilboko kafe antzokian ospatuko da arratsaldeko 7:00 aurrera. Eta aurten hil berri den Tom Petty musikari handi izango da protagonista nagusia. Eskenatoki gainean, Last Fight Deal, The Fake Band Frank eta Los Brazos taldeko William ariko dira zuzenean.